Ba. Jepa ni Paula Zabala naiz eta diabolorekin egin barrituan zailtasunak dire, goiti botatzerena eta korapiloena. Jepa ni Paula Zabala naiz eta makil txinatarrarekin egin barrituan zailtasunak dire, barrenera buelta egitea eta kanpora buelta egitea. Jepa ni Paula Zabala naiz eta malabarekin egin barrituan zailtasunak dire, kamisetarena eta beste aldearekin hartzearena.